Badia, ja makina bat urte, datorren urtean 20 barrulanan lehenengo pausukin hasi ginen, 2005 hasi ginen, bitu, 20 urte zen esango luke. Bueno, eta ordutik honea, zenbat dantza, egon din, eta mendik aurra zenbat egongo din, auskalo. Bueno, esan egin nuna zen, ibilbidea ikaragarria izan duela. Nahi indar guztia hortagarri dutelako eta hoi zabaltzea. Gora berak eukitu, noski baiet, nik eukituten bezala. Nire gora bera berdin-berdinak eukitu ibilbidik. Batzutan agertzen nintzen, beste batzutan ez, batzutan ikastaru, beste batzutan liburu, beste batzutan desagertu, denetikan. Bueno, ibilbide honetan ikasi dutena, gauza asko diam, nolabait laur biltzeko da, gizakiak gukak gizakiak ez, gizaki gorputzen, gui, zientzileari bakite ohartzen gala, informazioa, don guztitik eguneko bata ere ez dugula gaitasunik gure garunan bidez ohartzeko, eguneko bata. Orduan asmatu egiten dugula beste guztia, hoi aspaldiko kontua. Bueno, hoi jakinaz biziga, ja. Bueno, eguneko bat horren barruan, ikaragarrizko eraginak jogula ingurukuk. Ikaragarrizko eraginak ez, naza izaten itxian bizi dena, amak edo atxak haraka bialtzen jola, ez, hortaz konturatzen da, ez nazai hortaz. Hainaz ikusten ez den hortaz. Miasmak deitune alemazu, larbak, nahizun izena jarri. Zein da kontua. Gizaki bat, ezpada ohartzen dakan parasitagiaz, beak bere ustez, bere kabuz hartzen nahi den erabaki guztiak parasito hoien eraginpian daude. Bat, bi, gizakiak ez badu zaintzen bere energia fisiko eta psikikoa eguneko eunin egotia, eunin zehar nekatzen dihu normalan bezala. Ez badu zaintzen, bituz ez gaitasun dugun. Gure kotxia, gasolia berak adihunin, kargatzen dugu, eta gu energian berak aguzenin, zeiten dugu, kafea tartu, handik gehiago geizteko. Marabila da. Bueno, zein da proposamena? Proposamena nire aldetik handa, zein du parasitagioi dakazun edo ez, jakinta, zer den, ze ez den, nondi datorkizun, zerta datorren, ze eakustea, ze txakratan txertatu zaizun, noa joten zaizkizun, zure utsunik eta jakiteko. Non dakazun indartu berra, batatik. Bi, zure bizitza energia fisikoa eta psikikoa euneko eunea jarri. Dena errazagoa ikeko zutzat eta ingurukuntzat. Eta hiru, LNT saiuk hartu tarteka. Berra ikusten bazu. Hoi da gaur egun iten dutena. Nire lan, soldata emate egiten lan bat dakat, soi lan politia eta arruntin interesarria, bino beste arlo bat bezala do, barrua lantzeko edo, garapen hau edo eskaintzen ditena, eta YouTube bidez zabaltzen nahi nazena, eta nahi inguruk erki ezautzen duna. Proposamena zein da, animatzen baza, harremanetan jarri. Eta ingo nukena da, behitu, miasmak edo parasitagia nola don, zure bizitza indarroi fisiko eta psikikoa euneko eunea jarri, eta LNT saio programatu. Hoxe, 20 urte iteaguz, lehenoztik hasiko hauspatzen, zertik ez.